Kaixo, hemen urriako 22, larunbata. Gaurko egunez, 2010ko urriaren 22an, Espainiako poliziak 15 gazte atxilotu zituen Euskal Herrian, segi gazte mugimenduko kide izatea egotzita. 300 agentetik gorak parte hartu zuten operazioan eta gerora Espainiako barne ministro izango zen Fernando Grande Marlaska auzitegi nazionaleko epaileak agindu zuen sarekada. Hedabide espainiarrek etarekin lotu zituzten militante gazteak. Atxilotuetako askok torturak salatu zituzten. Hainbatik karguak erretiratu zizkioten gerora eta 7 urteko espetxe zigorra ezarri zieten. Ertzaintza gazteen abokatuek kondena ezagutu aurretik atxilotzen saiatu zen. Legez kanpo, elkartasuna antolatzea ekidin asmoz. 3 ihes egitea lortu zuten eta Gasteizko herri harresia altxatu zen haien defentsan. 2015an Konstituzio epaitegiak ebatzi zuen legez kanpoko atxiloketak izan zirela.